Bideo hauen bitartez, Git bertsio kontrol sistema azalduko dugu. Bueno, lehenik eta behin, azalduko da zer den Git. Git bertsio kontrol sistema bat da, aldaketa kudeatzeko balio duena. Eta, bueno, aldaketa kudeatzea esaten dugunean, zeri egiten digur erreferentzia, esaten dugu, normalean erabili daiteke denboran atzera joan ahal izateko, hau erabili daiteke debugeatzeko adibidez, hainbat lagun proiektu berean lan egin aldute, eta gainera aldaketak egin daitezke originala galdu gabe. Adibidez, hau baldin daukagun fitxategia, fitxategi honi aldaketak egin aldizkiogu, adibidez, lerro bat gehitu, o lerro bat kendua dugu. Eta beti ere, bertsio guztiak gorde egiten dira. Imaginadu hemen, errore bat daukagula, atzera joan daiteke eta aurreko bertsioak berreskuratu daitezke. Git, komitetan oinarrituta dago, eta ze esan nahi du honek, aldaketa bat egiten denean eta hau gorde nahi denean commit egiten dela. Adibidez, hau hemen lerro bat gehitu dugu eta hau gordetzeko commit bat egiten da. Eta zer da commit bat? Commit bat proiektuaren argazki bat da. Momentu horretan daukagun gure biltegian daukagun guztia gorde egiten da. Eta azkenik bi osagai nagusi ditugu, lan direktorioa, working directory ingelesez, hemen biltegiaren kopia daukagu, eta hemen egingo ditugu aldaketak, eta hemen gordeko ditugu aldaketa horiek. Eta gero daukagu biltegia, biltegia komit segida bat da, eta hemen proiektuaren historia guztia gorde egiten da. Eta, hau izan da guztia. Espero hurrengo bideoetan hobeto ulertzea guztia.